Gaurkoan, itxorduak zikloaren saio berri bat aurkeztu nahi dugu. Zehazki, asteazken honetan, ila kamaika egingo dugun saioa, Donostiako Euskal Herriko Universitateko Kampusean, Carlos Santa Maria Zentroan, DDR Euskal kasuan aplikatuta, bidera, bidera garritasuna eta aukera, lemapean. Izinburu horren bidez, gure artean dagoen estabaida baten isla, izateaz gain saioaren helburua argi geratzen dela uste dugu. Jakina den moduan, urrengo asteotan bere desagerpena iragarriko duetak eta horren ondorioz preso iesean deportazioan eta klandestinitatean dauden erakunde honen militanteen gizarteratzearen gaiari heldu behar diote batzuek eta besteek. 2013an Lokarrik eta bakibideak antolatu zuten lehenen foro, foro sozialean DDR bezala ezagutzen diren nazio batueren estandar integratuak, erran nahi armagabetzea, desmobilizazioa eta gizarteratzea, Euskal Kasurako ere baliagarriak zirela nabarmendu zuten, lehen aldiz, bertan egon ziren nazioarteko adituek. Bide batez, esan 2008an egon ziren bi aditu, aro zuonio eta begonik edu due, azkeneko jardunaldian ere egongo direla. Jakin badakigu DDR estandarraren aplikazioak Euskal Herrian eztabaida sortzen duela. Eta uste dugu eztabaida hori sanoa bezain beharrezkoa dela. Denok bat gatoz Euskal kasua ez dela konponbidean dauden beste kasu batzuekin konparagarria. Euskal kasuak duen dimensioagatik, utzi dituen ondorioengatik eta konponbiderako erabilitako metodologiagatik ezin da konparatu beste kasu batzuekin. Baina euskal kasuak duen beristasuna da, hain zuzen, gatazken konponbidean nazioarteko adituen artean harreta pizten duena. Horren lekuko dira, azken urtean, armagabetxe zibilaren gauzatu zenetik, euskal kasuaren zehaztapenak ezagutzeko jasu ditugun bizitak. Era berean, nabarmendu nahi dugu, foro sozialak armagabetxeari buruz publikatu zuen dokumentua, gaztelaniaz, euskaraz, frantxez eta inglesez, izan duen edapen handia. Bai deskarga digitalen bidez, bai paperean atera ziren laumila aleen bidez. Foro sozialak bere astapenetatik 2008an nazioarteko estandarrak aztertu ditu, eta horietan erreferentzia bilatu du, beti ere, euskal kasura egokitzeko elburuarekin. Izan ere, Konponbiderako finkatu dugun metodologiaren parte bada, naziarteko estandarretan oinarritzea. Estandarrauek erabakegarriak izan ziren pasaden 2008ko apirilaren sortzian gaut zatu zen armagabetxe zibilia prozesuan. DDR parametroetan arabera egin zen, erabatekoa izan zen, naziarteko egiaztatzea egon zen, frantziak gobernua parte hartu zuen, gardena izan zen, eta segurtasuna eman zien bai Euskal Erakundei baita gizarte zibilari ere. Parametro hauetan arabera egin izanagatik hain justo gaur egun herri honetan ez du inor zalantza jartzen etaren armagabetzea bukatu dagoenik. Estandarren hauen bigarren dea desmobilizazioa eta errean gizarteratzea lan egiteko helburuarekin antolatu dugu gaurkoan aurkesten ari garen jardunaldia. Filipinetakoa, Kongo Republikakoa, Kolombiakoa eta Ipar Irlandako esperientzietatik ikastera da asmoa. Eta Euskal Kasurako aplikagarriak diren ekarpen egokiak ateratzea. Etaren desagerpena DDR terminoetan evaluatu ahal izateko behar diren hausnarketarako zagaiak jarri nahi ditugu maigainean. Estandar hoien arabera DDR deritzon etapa bakea eraikitzeko estrategia zabalago baten barnean kokatu behar da. Egonkortasuna lortzeko eta bakea eraikitzeko ezinbestekoak diren osagaietako bat da. Oinarrizko beste elementu batzuk onakoak hauek dira. Dagokion herrialdeko herritarrak ordezkatzen dituzten indarren arteko akordio politikoak. Segurtasun sistemen eta arlo horretako legediaren erreformak eta gatazkaren biktimei egia justizia erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea zirtatu behar dizkien prozesu osoa. Bake prozesuak askotariko ekimenez osatutako prozesu kompleksuak dira, eta DDR ekimen horietako bada, nazio batuen arabera. DDR prozesuek arrakasta izan desaten, haien sedea izinda inola ere izan, klaudikazioa, despolitizazioa, demonizazioa, marginazioa, sobornoa, subordinazioa edo batez ere humilazioa. Prozesua abian jartzen denean, gauza jakina da asko ekintzen amaiera voluntarioago esatu dela eta armagabetzi urratsak egiten ari direla. Beraz, era egokian garatuta, DDR prozesuak etorkizunari begira, indarkeria adierazpenak prebenitzeko eta adiskidetxe soziala bultzatzeko balio behar du. DDR prozesuak ez dira formula bakar batean arabera gauzatzen. Herrialde bakoitza eta eta guru bakoitza bakana da. Eta bere berezitasunak ditu, esperientzia guztiak ezberdinak dira, baina asko ikasi alda beste kasu batxutatik eta iraganeko irakaspenetatik.